Kaixo denoi, gaur City Island 3 jokura jolasten ikasiko dugu. Bideojoko honek Buildings du izena eta eraikuntza abiapuntu duen saga luze baten parte da. Hiri baten, megapolis batean, eraikuntzaren simulazioa dugu oinarritzat. Doainik deskargatu daiteke eta lehenengo pausuak ere doakoak dira joko honetan ikusiko dugu. Gure hiria archipelago batean eraiki behar dugu. Hasieran irla bakarra daukagu aukeran, Groenlandiaz desaparecidas izenekoa. Irla gehiago desblokeatzeko, ordaindu beharra dago jokoaren diruarekin. Horregatik, komeni da lehenengoan zentratzea jokoaren hasieran. Badaukagu gure irla prest, ingurune huts honetan eraikiko dugu gure hiria. Hasterakoan jokoak gomendio batzuk ematen dizkigu. Etxe bat eraikitzeko eskatzen digu, lehenengo biztanleak lortzeko. Kasu egingo diogu eta gure hiriari hasiera emango diogu. 5.000 euro kostatzen zaigu, baina ez larritu diru asko dagoelako jokoaren hasieratik. Hementxe bertan kokatuko dugu gure etxea. Ondoren errepide bat egiteko proposatzen digu, biztanle horiek gure hiritik mugi daitezen. Errepideak, bideak eta kanalak doanekoak dira. Eta azkenik, enplegua eta dirua sortzeko eraikina beharko dugu. Kasu honetan, resort bat eraikiko dugu, eta bakarrik hondartzan jarri daiteke. Beko aldean, kontseilari batek gomendioak emango dizkigu jokoan zehar, hiria nola kudeatu behar dugun azaltzeko. Orain espazio nahikorik ez dagoela esaten digu, lur eremuak erosi beharko ditugu. Urrea erabiliko dugu horretarako, eraikuntza prozesua azkartzeko. Okindegi bat eraikiko dugu orain. Horrela eraikinak eginez eta mailak igoz, beste eraikinak desblokatuko ditugu. Hiritarrei baliabide gehiago emango dizkiegu. Izan ere, enplegua sortzea eta haien poza mantentzea ere baitira jokoaren helburuak. Errepidea handituko dugu orain, ikusi. Eraikitzen duguna ere suntzitu dezakegu. Hondatzailean klikatuz, eraiki ditugun errepideak edota eraikinak hondatzeko aukera dugu, hiriaren diseinu aldatzeko adibidez. Errepide gehiago eskatzen digu jokoak, biztanleak okindegira hel daitezen. Bestalde, ez da bakarrik eraikinak egitea, beste zenbait gauza egin alditugu hiria diseinatzeko. Errealitateko diruarekin ordaindu dezakegu adibidez. Etxeak biztanleentzako, lanpostuak enplegua sustatzeko, eraikin publikoak, zuhaitzak gure hiria apaintzeko, parkeak, igerilekuak gure biztanleentzako, denetarik dago aukeran esperientzia gero eta errealagoa izan dadin. Eraikinen maila igotzeko aukera dago, gure etekinak handitzeko eta enplegu gehiago egoteko. Kostaldean badaude puntu desberdinak, non archipelagoko beste irlak desblokatu aldiren. Ospitaleak edota eskolak eraikitzea komeni da gure biztanleei zerbitzuak eskaintzeko. Gurea hementxe jarriko dugu. Langilearen sinboloa ikustean etxe berriak eraikitzeko ordua heldu da, lanpostuak sortu ahal izateko. Badaude aukera desberdinak guk etxe hau erosiko dugu eta hemen ipiniko dugu. Gogoratu urrea ere daukazula, horrekin eraikuntzen prozesuak azkartu daitezke. Ikusten dugunez, errepidea handitzea gomendatzen digu berriro ere, biztanleak eraikitako eskolara ailega daitezen. Ez izan beldurrik eta egin itzazuen nahi duzuen bezain luzeak. Gero eta eraikin gehiago, gero eta diru sarrera gehiago lortzeko aukera izango dugu. Oso zaila da porrot egitea eta dirurik gabe gelditzea. Egunero sariak ere ditugu jokoan, hauek lortzea garrantzitsua da, jokoan aurrera egin ahal izateko. Bi sari mota daude, egunero aldatuz doazenak eta betirako mantentzen direnak. Hauek biztanle edo enplegu kopuruekin erlazionatuta daudela. Etxeak ere hobetu ditzakegu biztanle gehiago hartu ditzaten. Antzekoa gertatzen da eraikin komertzialekin, berriak eraikitzean edo eginda ditugunak hobetzean lanpostuak sortzen dira. 3. mailara heldu gara, ikusten duzuenez, joko arraza da City Island 3. Hemen zuen kreatibitatea piztu beharko da, baita zuen negozietarako duintasuna ere. Hurrengora arte!